Euskaldunpak Abuso ikastolako ikasleen euskara talde bat gara. Hitz egiteko euskaraz eta jolasak egiteko, ekintzak egiteko eta patio orduetan karro moduko bat ateratzen dugu umeak esterilekin liburuak irakurtzeko, marrazteko eta bar. Euskara taldea pasaden urtean sortu zen. Abuso ikastolako euskara bultzatu. Eta euskararen aldeko ekintzak egiteko. Euskara bultzatzeko eta erabilera areagotzeko. Modu divertigarri batean. Patiotan jolasak eta ekintzak egiten ditugu eta ere karroa ateratzen dugu umeak jolasteko, irakurtzeko eta adibidez ere bai, etortzen gara atxeatzen eraikinera eta ume txikiekin ekintzak eta jolasak egiten ditugu euskaraz. Haurrek ere euskarazko jolasak ezagutzeko eta aisialdietan ere euskaraz hitz egiteko.